Bai, bagaio, neure ametsa izatetik aparte, legitxon kokatuta da hone taberna bata, eta gure eskaintzia da, aparte txikiteua, kafia bebai emoten duz, baina berezitasuna esan daigun da, bertoko produktuak osatuniko pintxuak eta rasinoiak. Pixi guztizan hosteleritzan dagoiak biharrian, eta pentsane ban, momentua esala neure zioz propizua ikitzeko. Oso ona. Egiz esan, eskertutan jarri, emon da bere erantzuna etxik, eta zorizonez, topera da bezala. Duda barik, aurrera, ikarak handizak izaten dira, baina urteteko sartu nahi behar da ere. Orduan, animo eta